Eneritz eta Patxi gurasoak zirezte. Liseora pasatzeko momentuan, zuen alabak errandizue ez duela euskaraz ikasten segitu nahi. Eneritz hasita Iruna bertso 8 ondian. Gure barneko sentipen beldur eta gure barne mundu eguneroko bizian biok euskaraz egin ditugu eta alabak hau erranikan enago arras seguru euskara utzi nahi baldin badu zerbait gaizki egin dugu euskara utzi nahi baldin badu zerbait gaizki egin dugu. Zerbait nahi zigula eta etxen egonda gure zai zuri adituta ulertzen dut eneritz ezkirela gai baina ez zaite bate asalda eneritz egon du lasai euskaraz ala frantsesez berdin ez du ikasten segitu nahi euskaraz ala frantsesez berdin ez du ikasten segitu nahi. Etzazu horren harin kantatu, ez jarri bere einean, niko dolkiak ez baititut nahi, alabaren ordainean. Nik amesten dut euskara beti, izatea min gainean, baina zergatik ote ditu gaur komplexu hoiek gainean, baina zergatik ote ditu gaur komplexu hoiek gainean. Gazteek behar dute kuadro bat, behar dute ikusi marra, zoin diren bere aitamak eta nunku kokatzen den indarra. Zuk uzten duzu nahi duenera, beretako hau da txarra, bi autu ditu etxe paredo akademi militarra, bi autu ditu etxe paredo akademi militarra. Nire aurrean horren bortizki, mintzatzen zira horrela, baina alaba hurbildu eta duzu kopeta goibela. Zuk armadara joan nahi zenuke, baina hemen
patxi kolonela, alabarekin kikiltzen zaigu, gure patxi kolonela. Amatalabak biek duzue, beti izan histeria, taura idiozu bien artean, kolonela da eria, adolescenten filosofia, ez zait batez zailegia, eros zaio gunzputer bat eta pasako da komedia. Eros zaio gunzputer bat eta pasako da komedia.